Goazeneko azken saioan momenturik hunkigarrienetako bat ikusi dugu. Enarak zerbait garrantzitsua aitortu dio bere amari. Badi irulaua Kaixo potxoki. Zertarako deitu didazu? Sorpresa bat daukat. Ni etxe doztazu potxoki eta banoia. Bueltan, kanpora berriro. Ni gorotatzen dut pitxin. Ai, ni pitxin guztu. Zein gehiago gorotatzen dut txiki. Oia, zu txiki xasare. Sorpresa bat daukat. Enararen ama gonbidatu dut bazkaltzera. Zer? Ez jarri arpegi hori. Ez duzue kontzertua galduko, Gero nik eramango zaituztet. Ama ondoraino sartu duzu hanka. Zergatik? Enara eta biok ez gaude elkarrekin. Zer? Eta zergatik ez didazu ba ezer esan? Enara bere neska da. Honen neska da. Eta utzin bezala indue, relazioa. Abai? Eta amak ez dakik. Ez, hau bera ma da, baina honen neska daka. Amalabak. Eta neskak eta honek utzin, antza denez utzin duela eta... Bueno, ba. Entzuteko amorratzenago. Eta gu ere, bai? Ama, niretzat oso garrantzitsua den zerbait esan behar dizut. Zerbait gertatu zaizu? Arazoren bat mutil batekin? Zuri gustatzen zait. Bombazo. Pim pan. Ama, zuri maite dut. Urte bete eman dugu elkarrekin. Eta nire bizitzak urterik zoriontsuena izan da. Ikaragarri maite zaitut. Eta nik zu... Oso ondo. Ez que zelako pena, tiola bizitzia. Gainera, ez que ez totzezu itxen mina ino bezei, oza. Zure bizitza da. Lehengo mentalitatiak die, ostra, Zuk zure txian dola inzinon. Nik ez dut nizu esan? Hombre, bai. Ba oso ondo. Txikitatik bazekiten. Ja, pistak hartzen. Bai. Pistak botatzen pantzinan, bai. Bai. Ni nire itxai esan notzen kristo nervioso. Aita, no bisua, oka, eta nire itxai, ja. Ba, bueno, nik uste noen disimulatzen nahuela, baina sebeke, no. Enara, ni asarrenago. Xaitxik. Zuriren amak dena zekien. Zergatik ez diguzu guri ez esan? Uste nuen ez zitzaizuela ondo irudituko. Aber, Maitia, azuk ulertu behar duzu, zure alabak ez baizu zerbait kontatu, arazoa da ez duzula espazio seguru bat sortu. Ez da bere arazoa, ez da berak ez daukala konfiantzarik zugan, baizik eta zuk agian eta zure inguruneak ez duzue ingurune seguru bat sortu. Hori, oso ondo esan duzu, baina hondikan ez azarretu, behitxua. Biotza besarka dat, super blitxe. Maitia, zu zoriontxoa bazara. Guere bai? Baiz, azkenin emoten de vaporetxo batzutan, azkenin neskei mutile gustatzea eta mutilei neskak. Baina hori nok esan deu, holan izen bidala. Nik hori galdera beti etxen duen neure buru hori. Oso ondo da, umiantzako eta ja, oso ondo gainez. Puskatzeko mutile neska pareja bikote hori hau kriston ondo da programa. Guazen oso ondo ina da. Utzi behar ditugula txiste homofoboak, komentario transfoboak, eta danak elde batera, broma bat da. Ja, baina broma bat da, baina igual, 5 urteko pertsona bat entzuten du eta ja, Bai, kondizionantia da. Ez dagoela seguro. Eta beste gauza bat esan bihot, eukibie bozu seme alaba bat, eta eukibie bozu ideia bat den nik nahi dut nire semia izatea olakoa edo nire alaba izatea olakoa, ez euki. Ez eduki. Ez eduki ze ez da horrelako izango. Horregatik zetako nahi dozu, hau ez da erosiko txe bat. Hori da. Ez da.